euskaldunak naiz ni. Bakarrean, ezer gutxi naizen pertsona da ni. Eta hitzek beti naramate norbaitetan. Bilbo dolena eta kafes nekatilua, ganez asmoz oarrez, ganez erretilua. Altzeimerra diagnostikatu zizuten. Gaur, zaharretxe batera etorri zara, bizitzera. Gero eta arazo handiagoak dituzu, gauzak gogoratzeko. Ze oroitzapen dituzu, argian bizitako urteez? Zurrunbilotik, zurrunbilora, proiektuen zirimola, oietxek ziren gure sexua, droga eta rokanrola, droga eta rokanrola. Bile edo bi mingain, pastol hartzain, poli ertzain, erdaratan konsumitu, eta erronda gure gain. Zeruko argirik gabe, infernu bat zazpi labe, Jose Millon Josu Iñaki, Pello ez Eliz ez Aldare. Señor Matea, bortxa, God.